Kaixo, bikote, nolatan zuek hemen? Aukera hau pasatzen utziko genuela uste zenuen? Eta zer nahi duzue ba? Euskal Herriko etxe guztietatik pasatu aurretik, gure buruei oparitxo bat egitea erabaki dugu. Bai noski, guk ere proiektu honen parte izan nahi dugu. Ah, eta bilkide egin nahi duzue? Bai! ehbildu.eus Batu zaitez, bilkide egin... Hori Hori da nahi duguna. Izena bizenak. Mari Domingi? Ba, dagoeneko bilkide zeaten. Uau! Etorri. Eskerrik asko, Mikel! Eskerrik asko. Tori, hemen txetakazue. Eskerrik asko zuei, Eta, beno, bilkide egin abelin badezue, sartu irubebikoitza.ehbildu.eus webguenera, edo deitu 943-589-039 telefonara. Batu zaitez! Bilkide egin!